Kontexu. Hola! Ongi etorri beste egun batera. Zelan zauzi, Ondo, beste aste betez ondo, kubeti ondo. Que Bosgarren guai. saioa. Bai. Bueno, gu Julene aingeru eta goiatz gara. Eta gaurko atalean, zelan joan da astea lehenengo? Oso ondo. Bai, ja bukatzen gogotxu gabonetako egia zen, eh? Bai, Buf. oraintxe Esaten du bola. egon gara hitz egiten irakasle batekin da gaudela guztiak nazkatuta. Tio. Bera bebai dauela... Nazkatu bai, bez? Ikusten zitzen klasean oso nazkatuta. Bai. Gaixoari, Ziar. normal. Bai. Baina superazkar pasa zaite, eh? Zer, 4 Abenduara Bai. bai, oza, irtetura gutxas. Lau hile pasau dire. Edo hiru. Baina Lau. gogotxu nago esan, gehatzeko eta ja. Bai, gabonak pasauko jakuzolan. Bai, beti bezala. Bai. Eta bigarren kuatri ebe bai. Azkeneko gabonak ikasten. Bueno, ez gortazitzen, horrein. Osea, Hori beste atal baten. Bai. Kontako gu. Bueno, goatzizut aurrekoan esan niola Julen ez pena bukatuko dugula urte no seke, eta Julenek esan zian, pena, negarringo dezu, no seke. Ingusu negar. Bueno, De oza, titanio, hori Julen, eh? zintzen bere erantzuna. Ingusu negar. Ez dio bat Bueno. pena ematen. A ber, igual pena, bai, egotea dano patera klasean. Bea, Hori, egotea ez. unien, Egia esan. Osea, hori unian egotea Estudionek ez ez, dipena baina ematen. hori da. zuentzako unia izan da uniko klaseak. Ez, izan da. Zu izan zen gero. Izan da bidai bat. Esperientzia bat. Aprendizaje. Zuntzako zeizinde. Horre, bueno, a ver, niretzako. Biloko bizitza. Bilboko bizitza, Ja. eta zuek, no? Ai, ze poli! Ai, gero. Bueno, mesedez. Eta ze destakatuko zuen asteataz. Eskenik bendik herri zerbait. Bueno, indauela elurre. Egia da pila Aste atitzen. Ah, buruen, bai, bai. egia da, arraste. Joan ginen elurretara. Na? Zaibira, Murkiolara. Zaibi? Murkiola parke naturalera. Anda, Aha. Zaibi. Zaibi. Dauzelako zaibiek. anda. Eta ondo? Bai, oso ondo eran ginen hor palak, en plan trineo moduko Zen plastikozkoak. Eta superondo. Zeuna. Zuan gero? Ni... Bueno, parkatu. Ez, esan txan. Nego zagatu zer desta. Vale. Bueno. Aurreko jokina goiatetani Ikeara, tio. Kontau. Jo, pues eso esperientzia ona, Sentitu gina Eldu, amonak. amonak, bai. Ez dago inor, ze aste Ez? barbazan, eta jangenu, pues, komedia tipika, hori da. Inmersión cultural norbiana. Inmersión cultural. Es que, bai, gustatzen zaiz, Apropiación zaigu asko cultural. denda hunditara jutea. Bease, el bai? Corte Inglés, sekzion gourmet. Hori Nire baten zer egiten sari. gehiagin banda. Osa, Bilbon? Da nire plan guztiak... nire plan guztiak bat, jun Corte Inglese baino ez, tipo arropa eta hola, errori ondo baino ez, importante digotzak goraino al supermerkatu. Eta supermerkatuan onduan, ez supermerkatua, onduan daon gourmet zona. Ze hor da, Baina erosten duzu ez gauzek. ez bai, azuzuk erosten esanik ez dakat Ez. kapazitatea hor erosteko. Gainera jendeak asko epaitzen zaitu. Kiston Hipoteka. pila, beti Ze behiratzen ba. digute supergaizki, porque Joder. zego zer pintatzen, argi dakaten segura erosiko. Hombre, badekuzu derecho osoa. No, bai, Claro, bai, baietz, eta baina gujarituko el dugu. Corte Inglesekoa dira kriston klasistak. Zutzera inoiz fijatu. Inozen naiz joan sekzion gourmet del Corte Inglés. Osa, Hobeto. izea galtzen gauza pila bat, Bai, horrarea gertatzen gauza bat, tio. Baina, unos pakaiens, tia. Mitiko jendea ikusiko zenuna eizatzen, jendea ikusiko zenuna como lifting bat egiten, Dr. Adibide Skivel. hona dakat, osa, Guztiak horrela. Ba, jendeak egiten dago, Gabonetako, erosketak, Bai. Gabonetako afarien eta turroien anunziotan ahatetzen den emakume txurioi amonoi, hoi Hor dago. ikusteko Corte Inglesen. Eta de hecho, el Corte Ingleseko pelukeriera juten da. Nik enekin pelukeria ez da. Bai, ontsi da. oza, zer dau, supermerkaoen sekzio bar, sekzio bardinan edo beste bat gorau. Beste batean dago. Eske, De hecho, beti berago dago. berago? Sastreria, dago pelukeria, dago loterias del estado, eta goigoian dago kafetegi Ikusi nun, bai. kriston bistekin. Eta bi Tu joan behar publikoa gara, ginez komuntar resorta. Bai, alda, gu aldia Ez asko. da, bai. Bueno, esko guiak klientes bip, ja. No, bai, beti. Eta hortun ju ginen Ikeara, ez genuen Merkatu. ezer behar, baina eta ginen eskoa beteta. Que bueno. Bai. Tazak eta denastu ganitu. Osea, nahi ikusten zait asko Ikeara junta, zuk esango zeneko bezala gero, performeatu zeala familia bat. Claro. Eta orduan eitzen zea esposizio guztitan. Claro, a veces hamakatan. Hamakatan, txofatan, Claro. no sé qué. Di Buah, Joiak que guai. ojalá. Eta gero hartzituzu betiko Ikeako gaietak.
de avena y chocolate, da ya está. Oso goxoa. Ke guai, babitu apunta u plana. Hori da. Joateko Bai, son lagunekaz, neguan- familiegaz, Bai. bikoteagaz. Guro sona. Ez que Eh? duela aste batzuk Julenek aipatu zuen dura kapitulo batzuk Stranger Things atako zeta ikusiet. Ah. Eta orduan, pues nire... Ezin spoilerra, eh? Ez, nire review esango den nire iritze matea. Vale, no hirugarren kapitulotik, así que kontuz, iaz esate osun, eh? Zoaz pila bat. Bueno, Hirugarren kapituloa? Osta dire lau. Bueno, barratikan. Bueno, vale. Es que luzia dia, en plan, ordu eta piko. Jesus. Baina ondo, Oso plan, ondo... Ez da bola eze sobran. Ez, guztu duzai pila bat. Eta laugarrak inkatuko zea, absolutamente lau. Ja, ondo toztin spoilerra, eh? Ah, bueno. Ez dugu esango, YouTubeen, eh? Ez dugu esango. Ez. Baina intertzu oso ondo. Egia datola como superberandu, inoretzen ez zertaz goatzen. Baina ondo, lehenengo kapitula ez zertaz enteratuko, porque inorez da goatzen. Baina ja bigarretik aurrea... Hombre, nik ja, ikusi dudaz barriro lau Ba, nire temporadak. temporadak. Eta oin, gaurkoa tala, izingo da, gure Gabon pertsonalari buruzkoa. Hori da. Badakizue kontexun asko gustatzen dizkigula gabonak. Ai, Hori da. Horren froga da lehengo lehengo denboraldia. Hor duzue, luz eta zabal gure gabonak esplikatuta. Hori da. Nahi Ja. durantzako, klik. Urtero, goaz txarrera, eh? Ikusten mauz aurreko urteko Ez que horreko urtean eman genuen, esan dut da, luze Denboraldia, eta zabal. Osea, azkena- ez zita gehiago esan gabonei buruz. Lehen urtean baino hombre, eta gehiago. gabonetan ipinen gizuen hemen girnalda batzuk, De bonita holango dekoratu. Ai, ez diademak, dago ekarri. Ja. gara hostien No, kutrea. eta hemen lehen kapitulan segun jarrita eta orain jezago Lehenengo jarrita. bietan. Lehenengo bietan eta orain jezago jarrita. Ez. Bueno, total, Ez. Norbaiten nahi badu, bialtza dirua. hori, crowdfunding, Masos bala. arroba konteixo. Bai, mesedez. Vale, zuok, oza, zuontzako zelan izango zan, zuok sortutako gabonak. En plan, norre gongo zan belenean, zer riango zan, ze tradizio... Claro, porque se asume, hoy dako en plan, denedako gabon berdina, osea... Bai. plan, Bai. Nola dia gure gabonak, laburtea, en plan, familiak pasata ja. Bai, Eta Bai. lagunekin taia. hori, joan Ah, Bilbora, como mucho, ikusten olentzero... Bai, o Donostira. Estoa, taia, Bai. Donostire, taia. Erateire. Vale, orduen, norra hasiko da? A ber, Aingeru. Ni uste rekisito la oinarrizkoena. Bueno, ez dago ez zer esango. Ze apuntatu zu? Erakutsi zago! Pues nik egin ez hemen gidoi bat. Vale, eh? A ver, niretzako, Contienda invisible. niretzako, rekisito basikoena gabon batzuntzat izango zen, aldatzea meteorologia eta egitea beroa. Ja. Hori Ona. izango zen basikoa, Ja. eta gero ja beste guztia aldatuko zen. Belena izango zen ondartza paradisiako baten, palmera batzukin, jendea Aha. baino jantzian, Bai, no? Ez? La salitre. salitre, claro. Estilo Australia eta, ez? Aniten dan moduen. Bai, hori da Argentinan bezala, Argentinan. eta en vez de astoa, Aha. pues delfin bat. en la Hawaii. orilla. Ke buena. Delfin bat. Bueno. Zehazkiz delfin bat. Hortxe goten dira orillan. Aha. Vale, vale. Orillan. Bueno, hain gero aparo iso bai. Hori Vale. da, hori da nik eskatuko nukena. Ondo. Aha. Eta zer jango zan? Zer jango zan, nik uste dut, hartzen dira erorain, baina koktelak izango ziren nagusiak. Ke buena! Ze, claro, beroa egiten du. Plato principal Ez, cóctel. baina tipo, pues claro, ondartzan daula gaude. Ja, no Orduan, entra- pues kaipiriña. Matzak, kolong, Ai, en plan fresquito. kolong, Sí. hombre, txupito. Hori Bueno, da. jentak ingo daue. Claro. Seguro. Nik uste dut hori izango zela Eta ze basikoena. koktel? Eta koktelak, pues izan daiteke pina colada, daikiri bat, izan daiteke Bloody Mary bat. Como carta, no? Zuk Hori aukeratzen da, duzu, claro. margarita. Vale, vale. Eta hori izango da guztientzat. Ja, baina ze... Aurrak, helduak, eta dena. Vale. Emina ze... Nik uste dut. Ze Vale. plan euko zen, en plan... Osea, noiz jungo zinen zure estoan, alko zer ondartzara jun... Noiz juten za ondartzara. En plan, 25 ondartzan pasatzen zu. Hori da, egiten da Hogeita tipo San bost. Juan sua bezala, Ah. 24-ko 25-ostera, Ah, mira. eta hori, pues denak bakoitza bera makarekin, Hor eta... pikinik bet, ez. Piknik hori da. Bueno. Piknik Ondo. eta gero Eta gehiago ikustezu como maika... olentzero urtetik ateatzen, no? Hori Aia, da. noke karte hotxu sopariek, orentxerok. Bueno, bate daki. Delfin Bai, batek, igual. Txiringitoko kamareroak. Hori da nire proposamena. Vale, eroste hotxut, eh? Eskerrik Bai, bai. asko. Goiat? Lukinak oso onak izango ziren. Oso Udan, osoak. eske neguak entzun du pila bat. Bai, Bai. Neguak hemendik entzun du. anrebinket gatzen dugu udara. Bai. Bueno, ba, algia Gabonak izitea aldago aldatu, ze bai, Jesus jaio zan abenduan, tio.
Hori gezurra da, fijo. Jaio behar zan ustailan, tio. Ja, tio, antzo, Ja, gehiago ja. sabela. La paloma esko oso gizatzen. Edo aurreratu. Esaben kalkulau ondo. Kalkulatu. Batere. Fatal kalkulau saben. Bueno, ara, gehiago batean alko gonun gabon batzuk pasa beko emisparion. Gu iruak, eta juten eta espatzen dugu benetan. Ba hori no nos pentsaote, Baino jantzi batean. Nora jungo zeinatzen zerri aldetara, Australia. Hawaii, bueno. Baina hori izago goian? Bueno, baina ez da bardure, si Hawaiien daute oso hau da. Total, tipo Tenerife. Ni jungo nintzen en plan Cancún. Ai, Vale. Cancún, ze polita, bai. Eta orduan juten gara eta da, hola. Vale. Bai. Edo Nueva Yorken edo encima da una pasada. Baina zuri da superrotza? Ja, dinot, en plan, hainbeste input eta zelan zaten da. Moto txule... Zuaitzeri jartzatela super Rockefelleren. Bai. Bajatan dala hor Bola bolea. hori zer inoiz ulertu, guri asko zabeto, sinceramente. Bai, zirkoa da. Kanpaikaetan eman. Baina ez da bardin, ez da bolea eta gero da behan... Hemen? Osa, bojatan da bolea... Hemen? Esan. Ah, Siniestu bezu boleak dire. Osa, hemen, han. Ez? Zer? Beha, zime da, izin behar da, hain impactante dana, en plan, inbeste harri, uste? inbeste... Baina jendeak, jendea goten da goiztetik, eta Bonbon Times Rage Square. joan zan. Jo, Ah, que bai. zirko, Oin dala 2 urte. Ba, horrekin esan dezula, Bota. hori gatzu dit Friendsek beti ospatzen zuten, Friends seria ez Bai. dut ikusi, mesedez, no pasa de moda. Eta beheik ospatzen zuten dena lagunekin. En plan, Ja, horrek ez tekori familia ez. bai, atatzen dira eta serian. Ah, Ez ez ikusi? eres? Ez ez ikusi. Osa, dakit morenea eta bestea direla Anaiak. anaiak? Baina gurasoak atatzen dira, eta Rachelenak ebai, eta Jogunak ebai. Ah. Baina daude hiri bandi batean, eta orduan behi dira, behi familia. Eta orduan, iteute... Horrek behi compartiendo piso hasta los 60, eh? Bai. Básicamente un sueño. Eta iteute tipo, Thanksgiving nola da? Dia de Acción de Gracias. Hori da. Bai. Eskerra honen eguna. Bueno, horako zelet. Oitute lagunekin, ogoita dena lagunekin dute. Orduan, nire estoi dela izango zen, lagunekin egitea dena. Ah, guzti. Zer nik emendikan botatze gauzat, eta ez da kasu pertsonala, vale? Aklaro. Dago situazio batzuk, no viene nada cuento, egita familiarekin bazkaria, edo afaria. Familia horrekin ez baza eramaten. Gabon zarra, beha hori bakarrik da, usteote Euskal Herrien, Zok son Erasmuseko lagunekaz eta ez tozue komenta binoz, Baina nintzen pues iztzi komentatzen. adibidez, June, lehioakoa sana, eta nik, ospatan dugu, June, bardin. agur bat. Ospatan ginen bardin. Be, adibidez, bestea Maria, bere inguruen eta gurasoak pasetan zaurin urtean, plan, matzaketa, haurin kuadrillagaz, eta haurik bere kuadrillagaz. Ah, bai? Hori En plan, iruditzen zait oso ona. afaltan zaurien bai familien artean, baina gero, joaten ziren haurin bai, kuadrillagaz. gauza. Eta dekorie, superaz, en plan... Ba, hori, da, nina etena, Asimilaute. ze da gora batzuk, ba, zuk ez duzuna ikusten familia urte guztia zehar, eta ondorioz ez dakazu hitzaiteko ezer familia horrekin. Eta zergatik jarritu behar zu juten familia horren gana. Zure lagunekin ematen mazera asko zoetu eta zeate como lagun horrena bezala. Bai. Orduan nik urte zarrengo nukere lagunekin, tipo iten da, hogeita lagoan poteo, hogeita maikan poteo eta guai, baina jarraitu poteon, Guztiz. jarraitu eta orduan gero joten zate etxe batera, eta elkarte batera, eta ite zuen, faria, familiakin Kotillon, imartzena, Lagunekaz. lagunekin, eta, como, hori nire. Claro, beha, badeko zuen plan kuadrilla hon bat, badeko zu, oza, baserie zuta beste bat, Bueno, pastuta bestarekin. Bai. Osa, zure Vale. laguntatearekin, irudate, osa ez, nik ezen nahi derrepente familiako bazkerak kendu, baina nahi gota... bai, bada zure, badire zure Desio. gabonak, bai. Ez, osa, Reescribe la historia, bai. Guztiz, Jesus. Baina nire familiakin ondena mantra, osa, nik ez dakatela zoikan, baina kontua egora batzu, pues digo, pues no. Eta orduan, ego marko zela normalizau, pues ni familiakin ez, nik lagunekin, eta igual goita maika, baina goita laua esate zute, baina ze? Ja. Horregatik, tipo, bueno, hola. Vale. Zuek uste dezute, orain 31 esan dezula, los Javisek non uste dezute pasako dituztela urte zarra, batera Nik pasako uste, dute? Bakotxak ingo dauela fiesta bat. Hori izan aztan brutala, Eta ian ordoan, bakotxan festara. Ba, Eta ze pasatzen da etxe horrekin orain? saldo egin dutela esan zuten. Bai. Ui, barkatu.
hori bueltatu ziranean Javi Calvo, Jenesi, Lailen, hasta hauek Mexikotik galdetu zioten Javi Calvoria, zeia saldo ez dute etxea ez, eta esan zuen hori gezurra da, oraindik ez dugu saldo. Oraindik. Hombre, kengo da hori en plan... Ziona jen Geroz txiki eta goztela garestiago. gaziek, en plan... Bai. Etxea san austin kutrea, ez? Ese kutre? Nola kutre? Ese da superona. Polipolita ez da, Usizu liburu Besan como muy hortera, ez... hori da lasken marionetxe. Ja, hori bai, aparte. Joder, macho, osea, podcast hontan, ozean. Bai, komentau ginen. La Juanpe. Pues ez dakit zein gauten, porque lehengurteko izan zen Rosalia eta dena juntzela. Bai. Hori izan zen heavy, Hor zigarroan, eta... Bai, Ani Gartiburu, Zenek keman esan zuten zuen konpeka. Joan zan! Bai, Ah, bai? claro. Ai, zenek esan zuen hola, uste dut Reyes del Palikia juntzenetako bat, igual Xanisek esan zuen? Xanis Bai, da honor? Jenesik esan zuen. Ah, Jenesik esan zuen, tipo, irikizura atea eta Javik esan zuela, ez da Rosalia. Eta Jenesi, Qué fuerte, Eta itzen zula berekin oso jatorra, baina gero juntzera gaixo zegoelako. Bai, egia da. La Pili zegoen, bere aizpa. La mejor. Honena. Qué fuerte. Zenean, Bueno, ze nekin da... Rosalia izan ula pili. La Pili du gabe. Zer, nor gulgun izin? Bai. Bai. La Pili. Esteko zolan famea, bea badeko Baina, zu. ozea, bai. Bai, total. Ai, azto zaite Sara la esatea, Pili. Esan. te jango nuken. Ah, ez da jango zenuke. Ez que nada que ver, zurekin da justo kontrako horregatik uste dela grazioso. A ver. Ne gustatzen asko platos de kutsara. Tipo lenteja batzuk, cocido batzuk gustatzen zait. Asko. Hori farrarako goiat. Hain ez da faltzeko. Ah, ja, bea gero. Eta gero Gero gehituko Gero nuke datoz zerbait bueltan, dela. Bueno, eske ofizialkin ez amona bat txokolata bat. Osa, nahi polboroiak torako gauzak ez, nahi degotea postre txokolata da txurrokin. Ostras, bea... Berea neguan, Jo, ja, bea. Delista eta honin ostean, beste txokolate bat. Bueno, Gero guapa sartzen diskotekan, zea. vamos. Saus komunean gauzoa. Nik ez esan auta gero zeingo dezun, Ah, jabatzak vale, erabakitzea. vale. Ya está, hori zen. Vale, nik moldatu hot Belena. Ai, En plan, ba. egona sanitxegaz berbaz eta, bueno, komentago nortzuk izango ziren, Beleneko Ah. pertsonaiak bea gaur egun. Vale. Bueno, bakarret dire 3 pertsonai, baina, bueno, ez gehiago. Jesus, ipiniogu, izinako sala, Aitziber Garmendia. Ah, mira. Ona, vale. Sartzean dalako papel guztietan, ez? Guztiz. Ba, hor. Virginia. Maria eta Jose diraiteke, ez? Uraso. Bai. Horrik izango ziren radiopatiokoak. Ai, bai, Hostia, bai. guztiz. Hiru andrak, en plan, Trio. bai. Trio jabat. Eta gero, ipiniodaz animaliek, ba, txarriek, astoak, ez dakit, Ateak. ateak, oioak, danak. Bella. Horrik egongo dire hortik, como dando alegría, no? Como vidilla. Eta horrik izango dire zona gemelosekoak, ez? Mesedez. Guztiz. Hortze, como Explikatu zona gemelos. vidilla, bueno, zona gemelos da Esplikatu daiteke. holango... Ez que da behien obsesioa. Ezin da esplikatu. Ez que ezin da esplikatu. Mesedez, esan. Esplikatu lorea, ze hostia da bi. Nondik hasi. Bale, bat dire bi anai, bi gemelo. Hori da. Sortu dauriela holango... Ukuilu bat. Manikomnio real bat. Bai, gutxo gora bera. Espainiako soro guztieko lan, Hori batu da. dauriez, Telebistako... Lehen telebista zirkoa sare egiten zen sozialetakoak edo holangoak, Hori da. batu dauriez, danak, holan, saku bete, eta zein daurie, pum, ba etxe batera, bota danak, ez? Etxe batera, eguzkizpiri gabe, terraza gabe, Da, pabia Emototxie, alkola, drogak, drogak, zigarroa, bueno, hori da lo de menos. bai, hori da, Osa. Eta janaria, baita. Ah, bueno, lo justo, janaria, Janaria, bueno, Telepizza, patrocina. Bai. bai, telepizza, kubata asko, ui, Barkatu. kalidades. moztu, la marraxek, poseitu du. Moztingo dute. Bai, kubata gutxienekoa nik uste, bai, gutxieneko, bueno, bai, hori da como dieta basika, kubata. Bai. Nik uste Gozaldu amabiak kubata, laurden bazkaldu gutxitan, kubata, faldu merienda kubata. Hmm. Holan, ba hori, bueno, ikusi. Gure bosuz Bai. bota barre batzuk. Orain sartu da Teresa. Ja! Teresa. Teresa! Bai, nik hemendik egin dut petizio txiki bat, sartzeko zona gemelosera, zein sartu barko litzateke? Edo zein pertsona nik uste. Euskal Herriko zen? Euskal Herrikoa? Euskal Herrikoa, zein Venga, sartuko pentsatu. zenukete? Andoni Pronpotenciador. Boa, joara esaten hori. Mesedez, hori komentatu behar dugu. Biotza Porque aportu iku- diaztu. Maleta. Hartu maleta. Eta...
Da, pertsona bat Euskal Herriko egiten dituen horren bideoklipak. Besez. Da, bere kantakaz. Ez dira bertxioak, esaten duna. Da, txerren bertsioa egindana famatu, baina bere esaldieken, Euskaraz. hartu maleta da, bere esaldi propioa. Nola kosetxa jartzen du propioa. gaina, hartu maleta, eta? Hartu maleta, eta, ez dakit, nola... Baina, bueno. Ez, oza, merezi du. Mesedez ikusi, porque baloratu behar da talento, bai. Vale. Eta pentsau zue ze gabon kantako ziren. Hori. Hori ez, hartu maleta eta... Bai, izan daiteke. Ez dakit. Ostia, eske gauza bat, gaur goizan gure lagun batek garazik abestu duna da superrona. Ah, bai. Sí. Eski izan da Ba, ez buenísimo. dakit, ez dugu kantako, Ez- baina ez- lehenengo ez- esaldi ez- da, mi madre tiene polla. Ze kantatu du. Ez dakit, oza, Zein da? de repente ginen esita, eta esita, bai, tia, nire favoi, oza, nire guztien Kuadrilla, pila eta hau. no? Eta hasi beste eta denakola. Zer? Eta inorketzekin, efectivamente. Bueno, nahi badezu linka pasako izugu, zein dena bestia. Bai. Ezin da gehiago beste. Bueno, ipini villancicos, mi madre tiene polla, o sea, hartu Bai. polla txue. Mi madre Bueno, ya, tiene porque a ver si polla, txartu duten. y mi padre cuando se enteró... Baina honena da el ritmo. El ritmo que ointxetan ez diga guatzen. Hola, el ritmo batxatita. Batxota daka. Batxatita. A ber, nik uste eta urtengo abestia dudigabe izan dela La Marraix, bai, Triana Marraix. Dauka abesti bat. Zin. Ez dezuten zu. Stream oraintxe bertan. Osa abesti ona. Hitz egiten du bere bizitzari buruz, nola askotan zapaldu egin duten. Eta zelan da. Yo soy... La ez dut. Zain Atera... Aitortuko dut. Bai. Ez dut Ez gara aitortuko. buruz. Gizela buruz, osea, evidentemente. Esango dut. Bueno, ez dut esango dut. Bai, esan. No, ezin duzu utziola, Venga, esan. Ez. Bueno, esango dut asko entzuntetela urten abestiari. Baina nizkoa da. Triana Marraix. Aurtengoa. Baina ez baina atera la kasagatikan. Ez, eske... Bera da bestari? Bai, bera zukuna ez duna. Vale, Barbie, superestrella. Eta zein jarriko zenukete kanpaikadak ematean. Ostras. Euskal Herrian eta Euskal Herritik kanpo izan daiteke. Marraxeta falete. Guztiz. Balkoitikan botako zian. Bueno, La Marraix bakarrik, Bueno, ez dauki me da hori pikea. Ja. Esatea me cago en tus muertos. Eta hiltea. Eta hola. Ba, en plan. brutala. Hori puerta de solen. Esan zuen, soy una pringadek, bidalizizkien gomendioak gemelosei, eta tipo nola egituratu behar duten etxea, Bueno, eta ideia falta oso sana. on bat iruditu zitzaiten, pertsona batek grabatzea, me cago en tus muertos esaten, eta iarekin jartzea konkursanteen ahots desberdinekin. Eta faleteri hori botatzea, tipo goizeko 12 batena. Beste batena. Boa. Eta liatuko zen kristona. Bai. Bueno, sin más. Bueno, nik ipiniko nozen barriro, niri gustau jatan. Lalatxuz eta... Hori gaintzen Bacano, oso. bai. Bai, ez daiteke. Eta zer guzta hori moten barriro? Ai, Despatxa utzi. norbetek kokeratzen du ez? Altzen bozkatu, o ez? Bai, aurten bozkatu ziteken, baina, klaro, jendea jarrizun Bito Kiles eta Gabriel Rufián. Ostia gida. Eta, Ostia. obviamente, telebizio espainolak ez du kasarik egin. Euskal Herri mailan pegatzen dute matea beretan zabizeko Malen eta... Oso hona izango zen, Aitzi berri. Bai. Ja les pega. Bai, les pega. Zenek emango ditu? Pues betiko, Zein Jaski da? Serrano, Bueno, eski jaski zer da eta erregina. Xurru. Ramsaiek, onola da. Zein? Xavier Ramsai, onola da. Ah. Eta Ramsey. ETV baten? Eta ETV baten, Iaskita? tira la ruleta. Iaski bakarrik. Iaski bakarrik. Iaski Ez, bakarrik. eta herri txikikoak ez, da hori moten beti. Zueko, Mikel Pagadik. Bai, no se mon daurie. Aurten Rosalen, abestuko, 24 eta 25. ETV Non? baten. Ator. Ator. Eta beste batzuk. Aiteuten programa hortan abestiena? Hori da. Ai, ikusten pila bat, Hori ez Bai, da eh? apropiación cultural. Debate. A ver, venga, debate. Nik uste Venga. dala keinu bat egiten diona Euskal Herriari. Bai. Bai. Osea, es que te ditzen dela apropiatzen Rozalenen partetik. Osea, esto Rozalen ez Ja. luke ingo apropiatzen bezala. Ez dut uste. Iten, osea, ez da lehenengo. Ja, niri txata txartu iruditu. Iten dula euskeraz. Gainera matuto, maja. Bai. Seguro. Ah, pues ez dago debate porque ados gabe. Bai, ya está. Zuen etxean, debatitu. Bueno, markatu. Vale, ya está. Ah, ni, takat beste zerbait. Zer Bueno, bota igual da duzu? oso... Bueno, bestela mozen dut, vale? Ez, Bai, nik uste Ana dixen joan demoztu preparetan. behar da. Ez, deko dela sorpresa bat. Ah, ba, orduan esan zu, porque nire Ai, da puta nago mierda. prest. Ze? Nire da sorpresa bat. Monitartean antes dokumentatu zerbait. Bai, vale.
Oin, YouTubeen esan dekot diazu, ez? sorpresa bat, bai. Eske Ez que ez nago prest. Approved! Goia. Zer da, Bideo datea dela. Vale, eta maitako sortu dut rap biantziko bat. Dago oso altu. Mesedez. Zuk abesten deztu? Bai. Ze? Ez ez zuk abeste. Ez, abestuko dut, ipiniko dut tonua eta deko letra. Gabeza bat. Ze ona! Ze ona, Jolene. Amaitako por todo lo alto. Ba, orain bai egingo gula Eske guatzen negar, dugu azkeneko programa dela urtengoa. Claro, ez dugu kontau. Azkenekoa da, sentitzen dugu. Baina bueno, esan dugu bezala pasadirua. Tengo dugu gehiago. 2025koa ez. Bai, 2025. Nire uste nun zerbait erabak izala eta nion itzala enteratu. Jetxi, Jetxi volumena. Ez ez dakiz. Gauzat ez Yo espero, oso da, soy direkton. Lama Rush. Txomona. Baina beste baino batekin Lama hasten zira. Rush. Beste baten du. No soy la misma que tú conociste. Ari naiz La misma, What the autocensuratzen. fuck? Ezin desan. Ez desan. Ah, vale. Que tú conociste. La misma B. Antes era una loca, Hau da, esa txone. loca no existe. Empieza a cambiar de dirección. Gano billetes y en eso consiste. Intro bat zuretzako. Bale, eskerrik asko. Ez emoztuko. Moztu. Ez dugu moztuko. Itxi, Jetxi. Ba, A ver. ez, a tope. Bai. Urtetan bada txarto, eno Ez ez. barriro. Así que hau ez dakitan prueba edo dan... Utziko Egemar diztugu konpas. Orain, zue guztiokin. Bai, zok begita horrerantza. Hola, ez lehido. Zue guztiokin, Julen Anton. Entzuko da ez? Kelatze. Yo, entzun hemen. Beleneko kaletan dantzal dabilden den. Aizu, Hau bete hortz. Barriro. Hau moztu, no egiten dau? Ez dago esango. Ez, osa, Es que- dobrea. es- Osa, horikoa, zuzeiako da. Ez nazartu oso ondo. Ez. Bueno, ez nazartuko, osea, enoa kompasera, Hau da, freestyle. Potentzien superondo. Venga, con todas. Yo, entzun hemen, Beleneko kaletan dantzal dabilden den. Astoak beatboxideak. Bueno, ze ikuste osue desberdin. Eskos leku berean. Ui, zer gertatu da. Oepa, barriro. Txamagoa. Despatxe. Artxila, mortxila. EHUk ez da gure ekoizle barririk, orduen bota indozko barriro, handik. Ze, supuestamente, dekori beste podcast bat, eta, como que, priority, no? Salaketa bat. Totalmente, osea... EHU bermatu ikaslek egite dituzten gauzak eta bermatu zure Osea, kintzailetza. aplikazioak eta plataformak zeguri onartu ziguten Jazta, Estudio hori. Bai. Osea, Osea, bueno, resumen, etorri de pava bat, esaten... Resumen eta dena kontatuko. bai, kontatu. Resumen, etorri de Andre bat, en plan, con unos aires de superioridad. Sartu da Sartu barruraino. deun arte, eta esan dozku, bidali nion, errektoretzari, no seke, hau gelas. Eta bidalen izuen. Ez, Eta gero ez. dekanotzak. Bidali zaure errektoretzara bidaltako hauri guri, ez? Baina berak esan du, bidali Bidali genizuen. zuen, eta gero gaina dekanotza dialitze zuen. Ai, que Ez pesada, daukagu que gozorik. pesada. A ver, modu horrez etorri da, baina ez dugu puta grazikin. Osea, bueno, ikusi oso, porque itxiko gu plan. Osea, Sartu da bideoa. emakume hori atzetekan bere mutilat eta atzetekan zuen pertsona zauden 15. Izan da pasio de la humilación. Pasio de la Kriston humillazioa. Baina no pasa nada, eme gaude eta bukatuko dugu, porque June aizen egiten gauza oso importante. Ze pena, tio. Bai, es que... Me ha Merece costado la todo el pena. rollo, No pasa tío. nada, ya Vale. está, ya está. Venga. Así que va. Hau da, zuontzako. Tío, me sin barre. Yo, entzun hemen, Beleneko kaletan dantzan den, asto bat beatbox, idiak trap, Jesusek lo hartu du, baina welcome rap.
Mariak dio, aizu Josepe, lasai. Eta Josek Maria utzi freestyleatzen bai. Artzainek sarrera librea, makilak airean. Gabonetako festa da, ez da inor gelditzen etxean. Yo! Izarrandia letargiekin dizdiratzen, errege magoa GPS gabe iristen, Melchor Trap, Gaspar Drill, Baltasar Reggaeton, Gabon, Cuadrilla, Oyukatus, where is the party on? Opariak bai, badatu espoltza bete, urrea, intzentzua eta baita polboio izare. Aingerutzoa koruan, Maria Karei kantuan, DJ Xabier aurrean, bita pisten aldean. Wow. Eta onarte belena, gau magiko batean. Aingeru dantzan doa, erritmo bizkorren batean. Ta goiatz pozik dabil, flowa poltsikoan, ta barre artean. Julene bitean, rap eta erritmoan, non? Stop! Urrengo urtean, ikusiko gara, baina gora beti, hip-hop! Txalobero bat. Osea, es que la ola merezi duzu. Wow! Eskerrik asko. Pase de oro, Ez, osea, gustatzen Eskerrik pila bat, asko. gaina batez ere gustatzen nola hasien zinen fara zinen bukatzen zinen konfiantza bat, Bai. osea, zuguten zinen. Bere, a tope. Joder, tía, cruzas la pasarela. Vamos, gana. Que venga el siguiente. Ze ona, Zeinen? ez, Bai. oso ona. Eskerrik asko. Bueno, hau izin de dana, gustau baiatzue emel like. Eta ikusiko gara urtarrian. Urte berri hon. Agur! Gaur, gurian, Jode, txori bat. oinen estiloan aska. Contexio.